Nik intensoa, baina bueno, oso enaz bape objetiboa, oso distantzia emozional laburretik ari naiz hitz egiten. Luminosoa, hitz bakarra ezi dutzut esan, baina luminosoa da niretzat, da baikorra, eta eta guzti hori enkardinatzen da edo ardazten da bizitzari eta nolait bakarrik hiltzeotasunean, batzutan bakarrik heldu itzazu, beste batzutan lagundu da. Baina bakarrik hiltzeotasunean horrek dakar modu implizito baten intensidadea. Eta nik intensidade hori bilatu dut diskontan. Baina aldi berean leuntasuna, aldi berean argia, argi pilo bat, vitalidadea, eta nik hau musika egiten dut ondo sentitzeko, ni ondo sentitzeko. Eta alba da, eta ondorengo ametsa eta paraleloan da ondo sentiarazteko. Eta uste dut, ez dakit zer gertatuko da, baina hori horren bila joan.